Ongi etorri Edelbidez Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Lehen hezkuntzako 5. mailatik aurrera ikasleen ikaskuntza pertsonalizatzeko proben sortzailea irakasleak nola erabil dezakeen ikusiko dugu bideo honetan. Lehendabizi, sartu zure liburutegiko liburu batera. Goiko menuan, sartu tresnen kutxa atalean. Hainbat baliabide osagarri topatuko dituzu hor. Joan proben sortzailea jartzen duen lekura eta sartu gordetako probak atalean. Proba bat sortzeko, sakatu sortu proba aukeran eta idatzi izenburu bat identifikatzeko. Lehenengo urrats honetan, ikasteko egoera edo unitatea hautatzea izenekoan, liburuko ikasteko egoera edo unitate guztien zerrenda ageri da, eta interesatzen zaizkizunak aukeratu ditzakezu. Gero, sakatu jarraitu. Bigarren urratsa jarduerak hautatzea da. Plataformak jardueren zerrenda bat proposatzen dizu. Horietako bakoitza ikus dezakezu gehien interesatzen zaizkizunak aukeratzeko. Erantzun irekikoak edo autoebaluatzekoak izan daitezke. Hautatzeko, markatu zerrendako jarduera bakoitzaren alboan dagoen gehitu botoia. Ondoren, sakatu jarraitu. Dagoeneko sortu duzu zure proba aukeratutako jarduerekin. Hirugarren urratsa proba pertsonalizatzea da. Urrats honetan, jarduera bakoitzaren hastapena edita dezakezu. Proban zer pisu izatea nahi duzun aldatuta. 3 puntuetan klik egiten baduzu, jarduera edo erantzuna aldatu edo ezabatu dezakezu. Jarduera berria sakatuz gero, jarduera interaktiboak sortu eta gehitu ahal izango dituzu, eskura dauden txantilloien arabera. Gorde aukeran klik eginda, dagoeneko gordetako probak atalean ageri dela ikusiko duzu. Probetako batean sartzen bazara, entregatzeko data eta ordua eslei diezazkiokezu, eta zure ikasleei jakinarazpen bat iritsiko zaie plataforman bertan. Era berean, zure Classroomeko edo Microsoft Teamseko taldeari bidal diezaiokezu proba. Esportatu aukeran klik eginez gero, sortu duzun proba deskargatu eta inprima dezakezu. Aukeratu bertsio bat. Irakaslearena erantzunekin. Edo ikaslearena erantzunik gabe. Eta aukeratu zer formatutan inprimatu nahi duzun, PDF edo Word. Azkenik, emaitzak sakatuz gero, zure ikasleen lanaren eta kalifikazioen jarraipena egin dezakezu. Hurrengo tutorialera arte.